animatzen hasi natzaizu, ze moz? Gaizki. Erorikoa, ze altura. Ze altura dagon, ze urtegi jartzen duen, dena ondo dago. Ez dara mazu deus erortzeko modun, ez da? Berenice, todo ok? Bagoaz, konfidantzaz, salto aurrea, bai? Bagoaz. Ba, anemi. Iru, bi, bat, anemi! Orain azalduko da berriz, orain berriz azalduko da, eh? Agustu! Hortze duzue, iru, bi, bat, anemiren!